Gainzuri ikastetxea eta Jose Mari Iparragirre Institutua. Eskaintza publikoa, zurea, zure seme alabena, guztiona. Euskalduna eta euskal kulturan murgilduta dagoen eskola. Kalitatezko irakaskuntza eskaintzen duena eta doakoa. Ezberdintasunen berdintzailea eta dibertsitatearen bateratzailea. Ikasleen parte hartzea ahalbidetzen duena. Metodologia kooperatiboan oinarritua. Informazio eta komunikaziorako teknologia baliabidez eguneratua. Ondo hornitutako liburutegia arratsaldetan ere zabaldu. Inguruak eskaintzen dituen baliabideak aprobetxatzen dituena. Zaintza zerbitzua goizeko 7:30 aurrera. Oporraldietarako eskola Gabonetan, Aste Santuan eta Uztailean. Diruz lagundutako garraioa. Honez gain, 2 jangeletan bertako sukaldean egindako bazkaria zerbitzatzen da. Euskal ohiturak zaindu eta bizi dituena. Kirol instalazio erabat berriak. Teknologia berrien erabilpena arlo guztietan. Egoki hornitutako laborategiak. Irakasleen etengabeko formazioa eta gurasoen ezinbesteko partaidetzan oinarritutako eskola. Gainzuri ikastetxea eta Jose Mari Iparragirre Institutua. Derrigorrezko hezkuntza, batxilergoak eta erizaintzako heziketa zikloa. Eskaintza publikoa, zurea, zure seme alabena, guztiona.